Errepidean utzi edatori, bizitzan zehar askok egin dute hori, halakorik egin nahi duen edo nori. Ai, kontu bat edo bi, arkeluke eginen pentsazazu hori. Bihurtzen denean tortura, horrostan aberekin daukagun lotura, baina zaindu bezkero behar den modura. Ai, gero segurura, arkuetatuko dizu emandako ura. Oldori, eutxio, eskubidei jarriaz begira, netzen gertitugu behar den neurrira, ez dago alde hondiri lauankatik bira. Ai, ez aztu tira, haiek ere izaki biziduna dira.